Buruz dakizkit, orain 30 urte gure ikastola sortzeko eman genitun urrats guztik. Ta noski, ume txikien pausok behar die, ibilbide luzea eiteko. Ez da dana jakin behar nor izateko. Pixkat gehiago ikasi orduko, lasai hartzen dut arnasa. Ametiteko modu nau, gotik ikasi eta. Eskuz esku, kantuz eta dantzan pasatzen da euskal kultura. Gela ordutan eta gelatik kanpoko ekintzetan urte oson zehar osatzen da euskararen ekosistema. Etorri gea, zuek ba altzatozte?